Roberto Laisekaren garaipena utzi eta Egoitz Elizaso agurtuko dugu, tropelako kidea. Egoitz, arratsaldeon. Eso Fermin, arratsaldeon. Bueno, zer diozu? Gaur 8 hitz egin genuen, datu batzuk emantzen dituen, astea pasada eta tropelan ze mugimendu izan dira, ze aipatuko zenuke, ze azpimarratuko zenuke. Bueno, aurrean itzala zenbait puntua bildu, orain momentu batean erakutsi dizuet. Ikusten duzuen moduan, Ortuella, Ortuellako sugargurpe azkar dugula Bizkaitarra lehen postuan, baina Begilex eta Estelbio, eltxeko pertsona da gutila dodanalakoa, hortxe bertan ikusten da oso puntu tarte txikia dutela elkarren artean, eta, bueno, azkar begiratuta, gaurkoa irabazleare Philipsen berare hemen duela, eta aipatu nahiko nuke Philipsen $500 puntu dituela, momentu honetan bintzat, puntu gehien bildu dituen txirrindularia Pogačarren aurretik. Egoitz, eta atzo Pello Bilbaok irabazita, hor tropelan jendea zer moduz ibili da, sailkapenetan eta Pello askoren aukera izango zen seguruenik? Bai, izan ere, enuniko 72ak aukeratu du, aipatzen aurrekoan aukera zegoela urtengo kinela honetan Euskal Txirrindularia gazteko, bai Mikel Landa aurreko multuan zegoen eta orain Pello Bilbao, eta noski izaka lortuago puntu hori esker, esan daite kinela ideal horretako parte dela Pello Bilbao, eta nola ez zale guztiak hor Telegram eta ditugun taldetxoetan ere, horri bizti nituen zuen ahotsez lagunduta eta etbeko irudiez lagunduta, hortxe azken kilometrotan ea gai izango zen Pello Bilbao irabazteko, ezin German erasori erantzuteko, eta azkenean, peso galtza zituen, unkigarria benetan iruditzen za eta atzoko garepena guztiontzat, eta bai, esan genezake, postasuna hondiz. Beste bat sinatuko genuke guk, Pellorekin ezpada beste bakarren batekin, jendak itxaropena izango duala, Egoitz, hor Euskaldunen aukera horietan, Pello, Mikel Landa, Izagirretarrak, Alex... Hori da, nik uste orokorrean erabiltze jakitun direla, nolako maila duten txirrindulariek, beti izan da, justu Laisekado izan duzuela hor, gaur estudioan, Euskal Telez izan eta ondoren gertatuko zen, baina zorionez maila goreneko txirrindularia ditugu, talde honetan daude, ikusten dugu Bilbaoren garaipena eta baremen jarduna nolakoa den, nik uste esperantza pizten dula ea Landa ere izan daiteken aurrean izateko, eta seguru gaude, Joni Izagirrek beste izaldiaren baten edo, protagonismoa izan ezakela, beraz, nik uste gustora izateko moduan gara Euskal Zalegoak, gure txirrindulariak ematen erantzunagatik, eta ematen dizkuten puntuengatik tropelan, noski. Eskerrik asko Egoitz, datorren asteazkenean gauzak ondo berriz ere izango dugu, elkarren berri. Izan ondo? Fermin, eskerrik asko. Pello Bilbao, orain pikin batean pakean utzi.